Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur martxoak 21 bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Xabier Martínez de Lezea izango dugu. Iruñerriko 3. mintzodromoa aurkeztera datorrena. Beste alde batetik, Lazaro Elizalde izango dugu Zabal Santzetik datorrena. Pasaren astean, Zabalgunean, aste kulturala ospatu zuten eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina, beti bezala, goazen lehenengo gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1937an, Puerto Ricon 19 independentista hil zituen AEBetako poliziak manifestazio bati tiro eginda. Urte batzuk geroago, 1960an, Hego Afrikan, apartheid garaian, Sarbileko sarraskia gertatu zen. Poliziek manifestaldi baketsu batean parte hartzen ari ziren lagunak tirokatu zituzten. Ondorioz, 69 lagun hildako eta 180 zauritu egon ziren. Egun berean, baina 1980an, Namibia Hego Afrikatik independizatu zen. Eta bukatzeko 2005 urtean, Minnesotako eskola batean egondako tiroketan 10 hildako egon ziren. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, Ura ez baita beti gardena, izeneko liburuaren aurkezpena egongo da Zaldiko Maldikon. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Ura ez baita beti gardena Xabi Lasa idazlearen eleberria izango du hizpide. Lasak berak egingo du aurkezpena arratsaldeko 7:00 Zaldikon. Ostiralean, alde batetik, liburu aurkezpena egongo da Txalapartan, Iruñean. Fertxu Izquierdoren 3. ekintza fonikoaz lagunduta egingo du aurkezpena egileak. Eta gauetik, Euria liburua eleberriaren aurkezpen musikatua antolatu du Txalapartak. Sergio Iribarren Kakok aurkeztuko du solasaldia eta Blekin Jenkale banden musikarekin lagunduko dute aurkezpena. Arratsaldeko 8:00 Txalapartan. Larunbatean, Neomaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. 7 gipuzkoarra Gaiarren oholtzan izanen da. Soinu organikoak teknologia berriekin nahasten dituzte, naturaltasunez. Beti ere ikus entzuleak dantzarazteko helburuarekin. Iluntzeko 8:00 Gaiarren 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Ibarrola eta Tokeroren akordioaren ondorioz, Espartzak parlamentuko bozeramaile izaten jarraituko du. Izen berriak sortuko dira UPNeko zuzendaritzan, baina kargu askok jarraituko dute. Gobernuko lehendakaritzarako hautagaia kontseilu politikoak aukeratuko du. Antolakuntza idazkaria Tuterako alkatearen aldekoa izango da. UPN indartsu bat egitea lehenetsi du Tokerok. Argazki nagusian, tiroen ustezko egilea Oatilan etzanda, atxilotua izan ondoren. Titularrean, zauritu bat oso larri eta atxilotu bat zizurren izandako tiroketa baten ondorioz. Zantzuen arabera, baliteke droga trafikoarengatik kontu garbitzea izatea. Hori koloreko berrietan, alde batetik, uharteko izotz pista nola salbatu aztertzen ari dira. Bestetik, Aires del Soto jatetxeak pintxoaren astea irabazi du. Azkenik, Volkswagen Nafarroak 8,4 milioi polo fabrikatu ditu 40 urtean. Eskuineko berrietan, batetik, ukatu egin diote Ilanesi bere krimenari buruzko albisteak ezabatu izana. Bestetik, Lara, Santos eta Villanueva Nafarroako kontseiluan sartuko dira. Bukatzeko, tokiko industriak eskatu du deskarbonizazioak ez dezala eraginik izan lehiakortasunean.
Diario de Navarraren titular nagusian, mendekotasuna duten pertsonak aitortzeko itxaronaldia luzatu du Nafarroak. Mendekotasunaren behatokiak bertan behera utzi du foru komunitatearen arreta. Argazki nagusian, Beñat Uarte Zubilagak elkorte ingleseko supermerkatuko apal bat antolatu du. Marta Chamarro Barkos, Yazel Loinaz Urdazi, Damaris Fernández Mesas eta Ana Isabel Egea kanposen aurrean. Titularrean, gai diren pertsonak. Nafarroako enpresek Down sindromea duten pertsonak hartzen dituzte beren plantilletan. Gaur haien mundu eguna ospatzen ari direnak. Eskuineko berrietan, alde batetik, kontu garbiketa zizurren. Gizon bat tirokatu eta zauritzeagatik atxilotua. Beste alde batetik, estatuak ez du Nafarroako abiadurak handiko trena lehentasunen artean sartu. Jarraian, txantreako ura kontsumorako egokia da berriro. Bukatzeko, mikroalgak ekoizteko zentro bat proiektatu dute Tuteran. Goiko berrian, alde batetik, pintxorik onena Aires del Sotoren piketa izan da. Beste alde batetik, Nafarroa ezagutu, zizur nagusitik paseatu. Bukatzeko, Luis Rubiales kontratu irregularrengatik susmopean dago. Gara egunkariaren titular nagusian, Otxandianok Osakidetza berriz martxan jartzeko plana aurkeztu du. Proposamena, gobernantza berri bat ezartzean, langileen politika berri bat garatzean, lehen mailako arreta indartzean eta osasun publikoaren adiera zabalako bat sartzean oinarritzen da. Argazki nagusian, Jagoba Arrasate daukagu. Bere hitzetan, larunbateko partida beste esparru batzuetan ere jokatzen da. Eskuineko berrian, Bolañosek ez du esaten zergatik ez dituzten sumarioak desklasifikatzen. Beheko berrian, alde batetik, Ibarrolak Repsoli egindako greenwashing salaketa merkatuan egindako deskarga bat. Beste alde batetik, Barazkarren dimisioak lehen ministrorik gabe eta ekaitz politiko batean murgilduta utzi du herrialdea. Berriaren titular nagusian, armagabetzea kudeatu zuten Frantziako autoritateak, bakegileen auzian lekuko. Matias Felk barne ministro ohiak eta Erik Morban Pirinio Atlantikoetako prefeta ohiak deklaratuko dute Parisko zigor auzitegian, bakebideak jakinarazi duenez. Apirilaren 2an epaituko dituzte Txetx Etxeberri eta Beatriz Moye, Lusoko operazioan parte hartzeagatik. Argazki nagusian, literatura uzta ugaria ekarriko du aurten udaberriak. Arrieta, Elorriaga, Garde, Galardi, Bahandibar, Borda, Astiz eta bar. Titularrean, letren udaberria. Beheko berrietan, alde batetik, eldarnioak jota zegoen gizon baten heriotza ertzainei egotzi die familiak. Bestetik, PSE-eko Bizkaiko hautagaia Eusko Legebiltzarrerako den Begoña Gilen hitzetan, hauteskundeak biren arteko lehia direla zabaltzeko interesa dute horiek PSE-eri begira daude. Jarraian, ahaztua izateko eskubidea ukatu dio auzitegiak Nagore Lafageren hiltzaileari. Bukatzeko, 1000 denda baino gehiago galdu zituzten iaz Araba, Bizkai eta Gipuzkoak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Nagore Lafageren hilketa izana ahazteko eskatu du Jose Diego Illanesek. Googleri eta Espainiako datuen babeserako agentziari eskatu die lehendabizi onar dezatela ahaztua izateko eskubidea eta blokea dezatela giza hilketari buruzko eta bere baldintzapeko askatasunari buruzko informazioa ematen zuten komunikabideetako albisteen lotura batzuk. Informaziorako eta adierazpen askatasuna lehenasten dira pribatutasunaren eta ahaztua izateko eskubidearen gainetik bi horien arabera. Eta baita Espainiako Auzitegi Nazionalak ere. Eskuineko berrietan, alde batetik, larriki zauritu dute tiroz gizon bat zizur nagusian. Iluntzeko 8 tardietan, 50 urteko zizurtar batek beste bat tirokatu zuen eta berehala atxilotu zuen poliziak. Lehen hipotesiaren arabera, droga kontuak tarteko izan dira tiroak. Bestetik, Xamarren biziaroak saritu dute Nafarroako liburu dendek.
Juan Carlos Etxegoien Xamarren biziaroak, herri kultura liburuak jasoko Diego de Aro euskarazko kategoriako saria liburuako liburu denda independienteen eskutik. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Xabier Martínez de Lezearekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi eta zuek. Oso ongi. Bueno, atzo aurkeztu zenuten Iruñerriko 3. mintzodromoaren, edizioa edo. Eta, zertan datza mintzodromoa? Mintzodromo hitza, ez dakit ez, azken urte hauetan ezaguna eginda. Hizkuntzak ikasten dituen jendeak behar izaten du beti solaskideren bat klaseko kidez gain praktika egiteko, ez. Eta, euskararen kasuan gauza bera gertatzen da, orduan ari gara helduen euskalduntzean aritzen garen hainbat eragile elkartuta, gure ikasleei edo zein euskalduni, solaskideak aurkitzeko parada emateko aukera bilatzen. Eta ideia hori da, jende mordoa elkartzea eta talde txikitan tarte batez euskaraz aritzea. Eta, 3. edizioa izan da, suposatzen dut aurretik egin dela, ezta? Eta noiz hasi zen hau egiten? Lehenengoa egin genuen orain dela 2 urte, saiakera txiki bat izan zen, ia zen ateatzen zen eta arrakasta handia izan zuen. Eta joan urtean berriz egin genuen, aldaketa txiki batzuk eginda, lehenengotik ikasitakoetan oinarrituta, eta aurten 3. izango da. Eta, jendeak oso ongi baloratu ditu aurreko 2 edizioak, eta aurtengoa ere, espero ezagun oso ongi ateratzea. Eta nola da honen funtzionamendua? Mintzodromoan parte hartzen dute normalean gehienak izaten dira euskara ikasleak maila batetik aurrerakoak, ezta? Baina, ikasleak ez diren askok ere parte hartzen dute. Eta helburua, esan bezala hori da, euskaraz ratotxo batez hizketan goxo aritzea. Orduan, izena ematen duten pertsona guztia jartzen ditugu launaka elkartuta, eta 20 minutuz aritzen dira hizketan haien artean. Guk aldez aurretik emandako gai baten inguruan, guk esan dut antolatzaileok. Eta 20 minutuak pasatuta, talde horiek nahasi egiten dira, beste mahai batera pasatzen dira beste jende batekin, eta beste 20 minutuz aritzen dira hizketan beste gai bati buruz. Eta 20 minutuak pasatzen direnean, berriro egiten da aldaketa, eta beste 20 minutuz aritzen dira hizketan emandako beste gai baten inguruan. Eta, funtsean hori da funtzionamendua. Orduan horretarako, jakin behar dugu zenbat lagunek hartuko duten parte, eta orduan izena eman beharra dago aldez aurretik. Eta nola aukeratzen dituzue gaiak? Ez dakit antolatzaileak denok gara euskararen irakaskuntzan ari garen taldeak, ez dut esan, baina hau antolatzen dugu Iruñerriko AEKak, Iruñerriko IKak, hizkuntza eskolak, eta Zubiarte euskaltegiak eta mintzakide taldeak, ez? Orduan, oso ohituta gaude gaiak pentsatzen edo, badakigu zehateatzen den klasetan, zertaz hitz egin nahi izaten duten ikaslek eta... Aktualitateko gaiak dira. Guk baditugu hor gai batzuk prest, betikoak, ez dakit nolabait esan, baina joan zen urtean egin genuen eta urtean ere egingo dugu gaiak proposatzeko aukera eman jendeari. Euskara ikasleei, adibidez klasetan edo geletan, zegin dezakete, eta nik honetaz hitz egineko nuke, gustora ez dakizera, nik beste honetaz, edo hau eta beste ez dakizera, orduan aukera emango dugu sare sozialen bitartez eta gaiak proposatzeko. Orduan proposatzen direnak eta guk prest ditugunen artean, egingo dugu azken momentuen aukeraketa eta horiek izango dira. Eta nork parte hartu dezake honetan? Irekia da, edo nork har dezake parte, baina pentsatua dago euskara ikasten ari direnentzat, edo euskaraz hitz egin nahi dutenentzat izaten da jende asko ikasten ari ez bada ere, hitz egiteko aukera handirik ez duena,
eta beti aukera bila ibiltzen dena, ez? Eta adinaren aldetik ez dago... Bai, denetik, helduak dira, gazteak ere bai, baina aurrendako ez dago pentsatua, ez helduendako da. Baina, esaten duen bezala, jende asko arazoak izaten ditu euskaraz norekin aritu ez duelako, ezta? Orduan hau aukera ederra da, euskaldun gehiago ezagutzeko, eta, asko iguala ezaguna ez dakit nondik, begira, nekien hau euskalduna zela, eta begira, hemendik aurrera nekin euskaraz hariko naiz, eta ez dakiz eta, ez dakit pixka bat jende gehiago ezagutzea, hori ere helburu garrantzitsua da, ez? Gero horiekin euskaraz aritu ahal izateko. Eta profila izaten da gehien bat, edo euskaltegietako ikasleak, edo euskal ikasleak, edo, ikasle izan gabe ere, euskara praktikatu nahi dutenak, eta, lako gauzetan parte hartzen duen jendea. Eta beste edizioetan, adinaren aldetik, egon da hor? Esate dizut, helduak denetik, ez dakite, 16 urtetik gora, ez? 16 eta 100 urte bitarte, esango dugu, denetik, bai. Eta, esan duzu izena aurretik eman behar dela, baina non eta nola... Bai, orain ari gara Mintzodromoaren egitasmoa aurkezten, eta horretarako prestatu dugu kartel bat, eta kartel horretan badago QR horietako bat, eta hor sartuta zuzenean sarbidea ematen du izena emateko galdetegira. Bestela, sare sozialetan eta zabalduko dugu esteka, eta interneteko inprimaki bada, eta horretan izena eman, besterik gabe, izena bizenak, eta maila gutxi gora bera zenolako maila duen ikasleak, eta hori da, besterik ez da behar. Gero taldeak egiten dira mailaren arabera? Ez, suposatzen da, hor markatua dugu B1 mailatik aurrerako jendearendako dela. Orduan gero, hori da, ez bizitzan bezala, ez gero jende horrek euskaltegian edo hizkuntza eskolan edo ikasten ari da, baina kalera ateratzen denean, euskaraz hariko da maila askotako jendearekin, ez dakit nola esan, ez orduan horretarako taldeak ausaz egiten ditugu. Gainera, lehen komentatu dut nola den funtzionamendua, eseri beharra jende guztia, launaka, eta gero aldaketa egin, eta aldaketa hori egitea batzutan nazgarri xamarra izan daiteke, ez dakit pentsa, aurrekotan izan dira 100 lagundik gora, ez? Jende guztiak aldi berean, mugimendu bera egitea jakitea, nora mugitu behar duen, zein aurkitan eseri behar duen, ez dakit izaten da nazgarri xamarra, orduan aurrekotan izan da jendea etorri, eta jendea etortzen da igual bere ikaskidekin edo lagunekin edo ez dakit, eta elkarrekin esertzen dira, baina ideia da ez ezagunekin hitz egitea, ez orduan. Naiz eta hasiera batean elkarrekin eseri, aldaketaren maniobra hori praktikatzeko lehenengo eta ben egiten dugu, jende guztia zutik eta ben egingo dugu lehenengo aldaketa, hasi aurretik. Eta horrela ja, ez dakit, laguntxo taldeak edo horiek sakabanatzen ditugu, eta egin dugu praktika txiki bat, gero benetan aldaketak egin behar denerako preste izateko eta jakiteko egin behar denez. Eta hori izaten da pixka bat mekanika. Eta 3. edizio hau noiz izango da? Eta non... Apirilaren 24an egingo dugu. Apirilaren 24a, asteazkena da, eta arratsaldeko 6:30etan egingo dugu, Iruñeko autobus geltoki zaharreko nasetan. Orduan, apirilaren 24an izanen da Mintzodromoa, eta izen ematea apirilaren 19an itxiko dugu. Orduan egun batzu lehenago. Izen emateko epea zabalik dago, jada, eta galdetegira sarbidea, internet bidez lortu daiteke kartelean agertzen den QR horren bidez, edo bestela bai IKA, AEK, hizkuntza eskola, Zubiarte eta Mintzakideren sare sozialetan edo egunetan esteka zuzena hor izanen da. Eta norbait ez bada moldatzen internetez egiteko, lasai ederrean, hartu telefona eta deitu gure zein euskaltegi edo zentrotara eta antxe egingo dugu. Eta hau bukatu eta gero zerbait prestatu duzu gero jendea geratzeko? Egunean berean, azaldu dut nola funtzionatzen duen kontuak 20 minutuz zizketan, beste 20 minutu, baina hor izanen da saltza hori guztia pixka bideratzen Reyes Ilintxeta.
eta baita ere izanen dira persona famatu ezagun batzuk. Hau, joan zen urtean egin genuen proba moduan euskararekin lotura duten pertsona ezagunak gonbidatu genituen propio parte hartzera, akuilu gisa edo ez, hitz egitea etortzen diren, begira, norekin aritu nahi zizketan, ezagutu dut, zer ez. Eta oso ongi baloratu zuen jendeak. Eta aurten ere eginen dugu. Orduan izanen dugu Reyes hor bideratzaile, eta euskararekin lotura duten aurpegi ezagunak ere izanen dira, eta hori pizgarria izanen dela pentsatzen dugu jendearendako. Eta horrez gain, zozketa batzuk izanen dira, eta oparitxo batzuk eta sari batzuk ere bai. Eta gero, mintzodromoa bukatzen denean, galdetegi batean jasotzen dugu jendearen iritzia, eta hortik ateratzen ditugu impresioak eta datuak helduen urtekoa hobetzeko behar baldin bada. Eta bi urte hauen balorazio orokorra zein izango litzateke? Oso ona, iazkoa oso ona. Jendea gustora aritu zen, lortu zuen batetik ratotxo horretan euskaraz aritzea, batzuei ezagunekin edo jende famatuarekin, ez dakit horren buruz, ez dakit etorri ziren kulturaren munduko jendeak, kirolariak, baina gogoan dut ikasle batek adibidez komentatu zuela Sagrario Aleman gonbidatu genuen euskaltzaina, eta klaro, euskara ikasle batendako euskaltzain batekin euskaraz aritzea, atera zen, ostras, euskaltzain batekin, ez? Aritu nahi zizketan, Kriston tentzioa. Eta zer gehiago, Inigo Aranbarri antzeslea ere etorri zen, Inigo Aranbarrik parte hartu zuen Irati filman, eta joan zen mintzodromoan horreko edizioan, orduan estrenatu berria zen Irati filma, uste dute zinemaetan zegoela izan ere, ez? Eta, klaro, beste ikasle batek komentatzen, Irati filmeko batekin aritu nahi zizketan ezakiz, ez? Eta orokorrean balorazioa sona izan zen. Batez ere hori euskaraz hitz egiteko aukera, ratotxo batez gustora, ikustea hainbeste jende elkartuta euskaraz aritzeko, ez? Eta, ez dakit talde kohesio hori ere, ez? Baloratu zuten ongi, jende ezagunarekin euskaraz hitz egin ahal izateari bai, eta batez ere hori askotan, begira, ez dakit norekin aritu nintzen, nekien euskalduna zela. Eta begira, eta beste hau ikusi nuen, gero ez dakit zer, eta hor sortzen direnez, harreman horiek, eta hori batez ere euskara ikasi bai oso garrantzitsua da, eta hortan ari gara, ez? Mintzodromoa antolatu dugun erakundeok edo taldeok, baina klaro, denok buruan dugu ikasi bai, baina gero erabili egin behar dela, eta erabilera horretan eragiteko asmoz, ez? Dago pentsatu arriskat mintzodromoaren ideia hau. Primeran, eta bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Orokorrean jendea animatuko nuke, eta naizta euskara ikasle ez izan, naizta euskaldun zakituna zan, lizentziatua edo euskalduna, besterik gabe euskalduna izan, ez? Euskaraz aritzea plazera da, euskara ikasten ari den jendearendako pizgarria da, motivazioa izugarri handitzen da, eta, lehen esan dudan bezala, erabileran eragiteko modu bada, eta arratsalde ederra, eta goxoa, eta divertigarria pasatzeko aukera paregabea da, beraz, jende guztia animatuko nuke parte hartzera, zalantzarik gabe. Xabier, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen ekimen polita gurekin parte katzeagatik. Eta ea jendea animatzen den, hori da, bertara hurbiltzera. Hori da, eskerrik asko zuei eta han ikusiko dugu elkar. Ondo segi. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, goizeko lehenengo orduetan hodeitsu egongo da. Kostaldean behe-hodeiak izango ditugu eta barnealdean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak. Goizean garbitzera egingo du barnealdean, hodei gutxirekin geratuko da zerua, baina hauts gandua izango da. Kostaldean gehiago kostatuko zaio jasotzea, baina eguerdi inguruan eguzkitsu egongo da. Eki osagaiko haizea nagusituko da.
Temperaturari dagokionez, kostaldean igo dira maximoak atzo baino eguzki ordu gehiago izango direlako. Aldiz, barnealdean berdintsu jarraituko dute. Orokorrean, 20 eta 24 gradu artekoak izango dira. Ostiralean, eguraldi eguzkitsua izango dugu, itsasertzean izan ezik. Han behe-hodeiak estaliko dute zerua eta seguruenik ez du jasoko. Temperatura maximoak barnealdean pare bat gradu igo daitezke. Arratsaldean, iparraldeko haizeak bultzatuta, arratsaldetik barnealdera lainotzera egingo du. Arratsaldean iparraldeko haizeak bultzatuta, itsasaldetik barnealdera lainotzera egingo du. Gauean lainotuta egongo da eta euri txikia egingo du Kantauri isurialdean. Haizea aldakor ibiliko da goizean goiz, baina gainerako orduetan iparraldeko haizea nagusituko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Lazaro Elizalderekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, kaixo. Bueno, Zabalsantzetik zatoz, ezta? Pasaren astean Zabalgunean izan zen kultura astearen inguruan hitz egitera. Bai. Eta, bueno, zergatik egin zen kultura aste hau? Bueno, gure elkartea sortu zenetik, elkartekideok pensatzen duguna da, badirela jarduera asko auzoan egiten direnak, eta hori ezagutaraztea eta kaleratzea eta bekibistan jartzea interesgarria importantea dela auzoari begira eta hiri osoari begira. Normalean orain arte batez ere jendeak ezagutzen du Zabalgunea ara erosketak edo zerbitzu batzuk erabiltzera jaten delako, baina badago bizitza propio bat eta hori erakutsi nahi genuen jendeari. Eta aurretik beste edizioren bat egin zuen? Bueno, gure elkarteak ditu 5 urte gutxi gora bera, baina pandemia garaian dena geldi geratu zen eta hau da kulturastea egiten dugun 2. aldia. Eta oso ongi dago, aurretik izan zen lehendabizikoa eta aurten pensatzen dugu eragin handiago izan duela. Eta ekintza guztiak zuen elkartetik prestatu dituzue? Bueno, batez ere antolamendua eta egitaraua osatzea gure elkarteak egin du, baina laguntza pilo bat dago eta gero eta nabaritzen dugu laguntza handiago, parte hartze handiago dagola eta esan dezakegu parte hartu duten ekimenetan 22 parte hartzaile izan direla desberdinak, eta laguntzaileen baita ere laguntza eskatzen diogu beste modu desberdinetaz parte hartzea, eta laguntzaileak izan ditugu gutxi garara 80 edo. Orduan, arrakastatxoa izan dela pensatzen dugu. Eta zertan lagundu dute ekonomikoki, antolakuntza? Bai, antolakuntzan, zenbait tokitan espazioa, gune propioa utzi diote gauzak egiteari, baita ere antolatu dituzte zenbait ekimenak jende berezi batekin, aurrekin edo margo erakusketak edo batzuk hitzaldiak eman dute eta beste laguntza batzuk, adibidez, horrekin batera antolatu dugu tombola bat. Non tombola horretan nahi duguna da jendeak auzoko lekuak ezagutzea eta leku horietako partaideek zerbait jartzen dute, taberna batean pintxopote bat 2 pertsonen dako, eta horrela jendeak ezagutuko du auzoa, jendeak ezagutzen ditu lekuak, eta leku horiek ezagunak direla laguntzaile gisa, eta horretan ere baita ere arrakasta nahiko handi izan dugu guretzat diru iturri txiki bat da ere, baina batez ere parte hartze handia ari dela esan dezakegu. Eta zenbat denbora egon zarete hau prestatzen? Prestakuntza gutxi gora bera 2 hilabete terdi edo 2 hilabeteko iraupena izan du. Lehen izan genuen beste ekimen bat, eta baita ere
honekin batera baitere aurten antolatu egin behar izan dugu korrikaren kilometro bat gure auzotik pasatzen zela, eta konplexua batez ere inplikatuen izan diren pertsona, lana handia izan dute, eta eskertu behar diegu. Eta zer izan da gauzarik zailena edo? Zaila, jendearen borondatea oso zabala izan da, eta norberak bere aldetik izan ditu ekarpen onak, eta nahi genuen espazioak bete, eta hortarako nahi genituen gauzak leku desberdinetan, auzoko leku desberdinetan lekua okupatu jendeak ikusteko auzoak duen bizitza, eta adibidez, IPES bada leku bat non emakumeak eta badute baita ere emakumearen etxea hor badago bizitza bat, hori azalaratu nahi genuen. Arte eskola bada leku bat non sormen proposamenak egiten dira, eta besteak beste arte eskolak egin digu gure kartela, irudia, baita ere Askatasun plaza da leku zabala eta hori berreskuratu nahi dugu guretzako, baita ere badago frontoi txiki bat jende gutxik ezagutzen duena, eta hori nahi dugu auzoarentzat leku zabal bat, orain arte gutxi gora bera aparkaleku gisa erabili da, eta nahi dugu baita ere jendearen... Eta non kokatzen da frontoian? Emakumeen etxearen justu atzekaldetik, ez dago begibiztan, baina hor badago eta aintzinetik dago eta erabili da horrela. Eta baita ere gazteriaren etxean, baita ere badira beste espazio batzuk, jendeak badago denda bat eta DJ bat jarri dutela eta bere dendaren aurrean hor espazio berezi bat, badago dantzaldi bat egin dela Carlos Hirugarren etorbidean, baita ere geltokin zer edo zer izan da ere, eta nahi genuen espazio pixka bat zabaldu, eta adibidez abesbatza batekin bertako auzoko abesbatza dagola Mirua izenekoa, horrek abestu egin du leku desberdinetan zeharkatuz, eta hori izan da gutxi gora bera, hori zen asmoa. Eta kontatu iguzu pixkat programazioa, zer jarduerak, non, zer ordutan... Egunero bazegoen adibidez musika DJ batek edo abesbatza batek edo abeslari batzuk egiten zutela, hain zuzen ere Bazkez de Mellako ikastetxean antolatu da han kontzertu bat, eta ikastetxe publikoa den aldetik horiek nahi zuten gurekin parte hartu eta azaleratu, badutela koro eta musika talde polit bat. Gero, besteak beste hitzaldi bat nahi genuen pixka bat hor plazaratu, erorien monumentuan izan duen historia, nola sortu zen, zer zen atzekaldean, ze testu inguruan sortu zen, nola bilakatu zen, eta orain hori pilpilean dago, ea ze aterabideak emango zaizkion, eta horren inguruko hartu genuen arkitekto ezagun baten hiriko udaletxean kargu handia izan zuena, eta berak historiaz oso ongi jantzita dago, eta horren inguruan izan zen hitzaldi bat. Gero izan dira arterekin zerikusirik dituzte margoketa, plastika eta diseinua, baita ere badira eskola txiki batzuk, eta horiek erakusten dute edo duten aktibidadea, edo baita ere beraiek proposatzen dituzten gauzak hor azalaratu egin dira. Baita ere badago dantza eskola pribatua, baina oso majua, eta horiek baita ere Carlos Hirugarrenean egin zuten aurkezpen bat
pues ez dakit, bi ordu edo irauten zuena, eta bueno, pues horrela izan da, gutxi gora bera nagusi orain bururatzen zaizkidan gauzak horiek izan dira. Eta, bueno, zer nolako harrera izan dute jarduerek? Ona, batez ere asteburuan, batez ere arratsaldetan, harrera hobeago, baina pozik gaude, jende asko parte hartu egin du, batzuk harritutak, hor gure auzoan bizitasuna batzegoela eta hori batzuk ez zuten pentsatzen, eta pentsatzen dugu hori dela epe luzerako lana, azalaraztea, jendearen eta dendak eta, horien parte hartzea gero eta zabalago izango dela, baita ere beste gauza bat egin dugu ahaztu dut. Liburuak baita ere, dira liburu denda asko eta horiek parte hartzen zuten, proposatzen genion jendeari liburu denda batzuk oso bakoitza bere berezitasuna zuela eta hortik pasaiatzea, ezagutzea guk dugun aberastasun hori. Eta baita ere, beste hitzaldi bat politia izan zen, zineak, zinetokiak izan ziren Zabalgunean asko izan zirelako, eta ibilalditxo bat egin zen baita ere gidatua, azalduz gure auzoan izan ziren zine guztien ikuspegia, historia eta horrelako gauza. Esparru desberdinetan gauza kokatzea denak kulturarekin zerikusirik dituzten, eta horrela denok ahal izan dugu pixka bat gehiago gure auzoa zuzenago. Eta zein izango litzateke aste honen balorazio orokorra, indarguneak, ahulguneak, ez dakit? Gu pozik gaude. Pentsatzen dugu epe luzerako lana dela eta urtez urte hobetzen ari da ez dakit, oihartzuna eta erantzuna, eta gero eta jende gehiago agian puntuala zela batzuk mesfidantzaz ikusten zuten egiten zela, baina gero denon parte hartzea onartzen dela, denok badugu bere tokia eta hori ikusita, ari da gero eta jende gehiago animatzen eta badira kulturarekin lotutako jarduera asko gure auzoan zorionez, eta horrek laguntza ematen digu baita ere gero eta beratxeago izatea. Eta hau egiten jarraitzeko asmoa daukazuen? Bai, gure asmoa da, egiten ditugu gauza batzuk urtean behin, eta kulturaztea hori da gure egutegian finko dagoen ekimen bat. Primeran. Bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Jendeari zerbait esan, ez dakit? Bakarrik gure mezua, Zabalgunea ez da erosketak egitera joateko leku bat, baizik eta badu bere bizi propioa, badago han bertan bizi den jendea eta auzo zabala, irekia eta parte hartzaile nahi dugu, eta hortan animatzen dugu auzokide guztiak eta beste auzokide guztiontzako, mezu hori beste auzo bat bagarela, naiz eta orain arte iaia ikustezina izan. Lazaro, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen aste kulturala aurkezteagatik. Bale, zuei, mila esker. Ondo segi. Bale, gauza bera. Aio. Agur. Honaino gaurko saioa, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.